sarbide mugatuak egon daitezkela, bitarteko mugatuak egon daitezkela, eta badakigu horren arabera ariketa politiko sakonagoa egin beharrean gaudela. Alegia, lehentasunen jerarkizazio hori oso ondo definitu egin behar dela, kontu bat argi edukiaz. Eta da, murrizketarik gabeko aurrekontuak onartu behar ditugula, eta horrek nolabait eskatzen duela guztiok bakoitza bere programa politiko idealestenetatik bizka bat alderatzea eta momentu honetan gizarteak eskatzen digunari aurre egitea. Eta Euskal Herria Bildu premisa horrekin edo xede horrekin egin dio aurre aurkeztu duen proposamenari. Eta horrek eskatzen du lehen mailako arlo hori pisuari edo pisua eman ahal izateko, bigarren mailakoak izateko beste arlo batzuk argaltzea edo eta guztiz ezabatzea. Eta hori da egin behar dugun ariketa, eta hori da orain dela astebete gobernuari helarazi genion nahia.